Dagoeneko martxan dauen, Arrasateko 21. Udaberriko musikaldixan barruan, nazioarteko hainbat musikarik emango dituzte kontzertuak, baina baita bertakoek izan be, maiatzan 17an, Jon Mestre piano jotzaile oinatiarrak eta Txomin Maidagan orkestra zuzendari arrasatearrak indarrak batuko dituzte, Rachmaninoffen bigarren piano eta orkestra kontzertua eskaintzeko. San Francisco Elizan izango da kontzertu hori, emanaldi hori, baina Juan Arsamendi musika etxean dabiltz, azken astiotan entxeguetan murgilduta, eta guk entxegurriako deskantsu bat, atsedenaldi bat aprobetxatuko dugu eurekin egoteko. Txomin Maidagan eta Jon Mestre eta Txomin Maidagan hemen txarrapoten zaituztegu, maiatzan 17an emango zuen kontzertuan entxeguan, deskantsu momentu honetan, bestiak kanpon dauz, orkestrako beste kideak, zue baina hemen geure zain, zela doia ze kontzerturako prestaketak, maiatzan 17ako kontzerturako prestaketak? Oso ondo, momentuz, hiru mugimendu ditugu kontzertu honek eta bi ditugu eta diustotanok oso pozik eta gogo askokin jarraitzeko, bai. Bai, niretzat lan gogorra izan da, izisa 9 hilabete noia kontzertu honekin, eta oso pozik nago, emozionauta kriston oportunitatea da, así que... 9 hilabete kontzertu prestatzen? Bai, 9 hilabete. Beste pieza batzuk bai, baina oin ja hau da el plato fuerte esaten da moan, así que... Esan dugu, oinatiar bat, arrasatear bat, honen jatorrixa baina okerrezpan hau, kontzertu honen jatorrixa, Gasteizen topo behar dugu? Bai, gu Gasteizen ezagutu ginen, nik Gasteizeko kontserbatorioan ikasten dagoen, eta berak bai, eta Euskadiko gazte musikarien konkursoan ezagutu ginen, eta hor urten zen, aukeria edo aurrera bitxonartien kolaborazioaren bat itxeko, eta lehen urteko maiatzan, nire itxakin hitz egiten edo, hau zure laguna joleike? Eta Jonekin hitz egin hauen, eta baietz, eta gero udaletxekin hitz egin da, proiektu hau aurrera atera du, eta holaxe sortu da proiektu hau. Eta zergatik pieza konkretu hau? Zergatik pianuak eta orkestrak batera joko duzen pieza konkretu hau? Rachmaninoffena. Hori da, joku bigarren kontzertua, Rachmaninoffena, dala piano eta orkestakin, eta urten zan piti bat behak proposatu nuztan, baina izan zen bigarrena eta nik galditzen zan zeatik. Eta ez zuen arrazoi oso konkretu bat, baina oso politia eta oso emozionala da, eta horregatik esan gen, aurrera. Orduan nik pentsa honen, aldot, nahi kapazitateak badakot, eta hitzein egin irakesliekin, eta esan gen, alda. Eta orduan aurrera erbandu. Zelako pizea da, esan duzu, emozionala? Oso emozionala. Behitu, Rachmaninoffek komposatu ben hau depresioa eukanian, eta komposatu ben hau, eta esan egin, hau kriston mierdea. Eta berez da, izugarrixa, tristia eta esperanzador ez dakizela esan, baina argixa moan. Igual depresioari aurreitiko modu bat. Hori da, bai. Jon, zu piano joaten egongo zara, zu orkestra zuzentzen, Txomin, zenbateko orkestra? 51 musikari inguruko orkestra bat. Normalien orkestakin kontzertuak izate ditugu, baina txikixagoa izaten da, baina hau nola orkestra potentiagoa behar zagonez, apurtxo bat zabalduin jo. Normalien jende gehiago egon izaten da, baina orkestra profesionaletan. Eta, hau apurtxo bat gutxitxu hau, baina nahikoa eta jendia dan emuten dabil, hau aurrera aterateko. Eta 51 musikari honen nondik urten dira? Lagunak, lagunen lagunak, familixakuen lagunak, Euskal Herri osoko musika isak datoz Bilbotik, Donostitik, Arrasatearrak bebai, Debagoien da Arrasko bebai, eta holaxe kontaktuetatik. Eta entxeguak eta zelakoak da bitzi izaten, Jon, zuzeu, Madrilen bizizara berez, zupe ikasketak Donostin egiten dituzu, zela moldatzen zai entxeguetarako? Ni zapatutan etorriko naiz, autobus hartukot, eta gero ja Domekan ensaioa, ez dakit 10-etatik 8 dakarte, ez dakit 6 ordu deskantzuekin, eta izango dira hori, prestatzeko tempuak ondo jarteko, eta gero nila azterenean bixar, eta gero hurrengo astean berriz zapatuan etorriko naiz, eta gongo gara musikadirianak, eta dana berriz ondo jarten. Asteburuak ondo sukutu beharko dituzu, ezta? Maiatzan 17 arteko asteburu honek. Bai, hori da. Bi ensaio ditugu, eta egun osokoak, aprobetxau inbidie
aldan eta matiz eta detaile danak aterateko orkestatik eta pianotik be bai. Madrilen esan dugu bizi zaila momentu honetan, izan be, zeure piano ikasketak handik bideratu dituzu, ezta, Jon? Zeinekin zabiz momentu honetan ikasten, zelako izan da Madrid arteko bide hori? Ze, aurretik goiena telebistan agertutakoa zara zeu, telebistako beste lehiaketa badalata, pixka konta iguzu, ez? Pianoarekiko bideo, pianoak egiten zabitzen bide hau, zelako da bilizaten, noizti da bilizaten bide hau? Bide hau, esango nuen oso txikina nintzanean hasi zala, igual 3 urtekin, enek isen piano ikasiko nebela, oin bai, ez dakit noiz dezioen, baina oin argi dakot. Eta, bidea, oin eraixat Madridera, batxi hasi nintzanean. Hemen zegoen batxi musikala, eta edo enukan gertu, eta aukeratu nuen, aukera hori, han Madrilen nire ikasketekin jarraitzeko, eta gainean nire irakasleak Loli Novas eta Manuel Ángel Ramírez handauz. Lolikin noia 6 urteako denetik, eta orduan esanen. Hau kriston aukeria da, behakin ikasteko, eta disfrutaiteko, eta beste bizitza kalidade bat esperimentaitekoan Madrilen, ez da hain rurala, da ez da pile bat robotikoa, baina baita asko ikasten duzu, bizitza asko muten dutzu bizitzak. Zuek erabaki duzu bisek, zezu betxomin, musikeren zabitz, zuzendari ikasketak eiken, umetatek zabitzai bixape musikan munduan. Ez dakit zein izan dan momentu hori, edo zein izan dan ekintza hori, kontzertu hori, emanaldi hori, esan zebeina. Hemendik gure dute jarraitu, baina ja modu profesional baten. Nik txikitatik, hori, musike txikitatik daukot, gurasun partetik abesbatza munduak, gero trompetan hasi nintzen hemen Arrasat musikalen, eta, abestu leku dantan. Baina gero, nik nekixen musika ikasi leikenik bez, osea, imaginau. Eta konservatorioan sartu nintzen Gasteizen kantuan, eta 2020, osea, relativamente, oindala oso gutxi. 4-5 urte edo, jakin nauen zuzendaritzen leikela, eta nola, justo hor hasi nintzen zuzentzen eta holan, zenuen, hortik botakoz, benetan asko uste jat, eta, hortik noie, bideo hortatik. Zuk, Jon, esan duzu oso argi betzaukala, ez? Noiz egon zan puntu hori, ez, erabaki hori? Nik benukan oso argi, nik familixan, musikarixak dakot familixan, nire aitea influenzia handixena, izango nuen, behatian ikasiot musika behakin, pianoa behakin hasi nuen, hori solfegoa eta hori dana, baina nire haman partetik familixa musikarixak eukiot, nire aitea, Jose Mari Arzuaga, eta, familixa dara. Etxean babestuta sentiu zei, ez dut esan inoiz, zuta ingenieritza bat ikasten duzu, edo enpresa ikasketak egiten badituzu, edo zer seguro boan bila? Ez, beti oso ez dut egon naiz, ama eta aitan partetik, familia guztixan partetik, beti oso gustora piano ikasten, eta oso gogorra da, benetan. Igual, 4-6 ordu, 8, igual egunero, hori izkatzen da. Konstantzia bat, ez da? Bizitzeko modua da, azkenian, hasi que hori izkatzen da. Zuek jorratzen duzuen bai instrumentua dalata, bai formatua dalata, nola bai esan aldou musika klasikoan munduan zabitzaia ez da, eta ez dakizatik, aurreritzixak edo izango dira, baina musika klasikoa beti adin bateko jenteekin lotzen da. Zue painazuk, 18 urte badakotzu Jon? 17 urte. Zue txomine gaztia zara, musika klasikoa bada gaztien dako be? Bai, ez da musika modernua bezain jente, baina jentia badau, eta jende asko dau, asko maiten dagoena. Orkestan jende gazte asko dau, eta, nahiz eta relazionetan denez, jende nauzi xakin, nire amamak gaztetan musika klasikoa entzungo zaben? Seguramente ez, baina oin bai, oin kontzertutara doie. Orduen, igual generazionala da, ez, eta igual gero aurrero jende gehiago egongo da, baina, nahiz eta relazionetan den jende nauzi xakin edo, jende gaztia badau eta dudai bai.
Eta hori ikusiko da, arrasaten bertan. Jon, zeure kasuan be, musika klasikoa etxean adibidez, entzuten duzuna musika klasikoa da edo bestelako musika? Bai, entzuten da musika klasikoa, jazz, modernoa, rock, pop, danetik. Baina nik esango nuen emozioak ez dako ja adinerik. Eta musika klasikoak emozioak transmititzen. Orduan, igual, arazua ez dauela ulertzen, baina ez dauela nahi entzutia. Kristo mensajea dako. Akaso ez dugula ezagutzen besta, ez da? Bai, baina hori igual oitxu inbia gara, hori entzuteko. Gero kriston disfrutia. Así pilimat oitxuta gero kriston oparixak otzu emozionalkitzeiten. Zuen ibilbide musikala, zuen ibilbide profesionala, esan dugun moduan musikatik bideratu duzue. Jarri digun, hemendik 10 urtetara. Nun ikusten duzu zeuen burua? Ez dut ikusten, ez dakit nun, nire guztako jaten, zuzentzen jarraitzia, ez dakit profesionalki edo ez dela konservatorietan edo zuzentzen jarraitu albadot edo abesten, oso pozik egongo nintzen guztiz. Jon, zure kasuan? Niri guztauko izaten estatu batuetan egotia, kontzertuak emuten, jirat emuten, orkestakin, piano bakarrik, resitalak, baina baita igual jazz kontzertu batzuk emuten, talde batekin. Oin da nire alde hori, de disfrute, pikimat ondo pasaiteko klasikoa jota gero, hartze duzu, jazz tema batzuk eta hori improvisaiten geratzen zara, hori, igual hori egiten. Bixak, ez? Igual klasikoa izan aldan zurruntasun hori, eta jazzak emun aldauen askatasun hori, ez? Bixak... Hori da, bai, askatasunak, hori da. Etorkizun hurbila baina, esan dugun moduan, maiatzan 17 izango da, orduan emudo zuelako, Arrasateko udaberriko musikaldian barruan kontzertua, San Francisco Elizan izango da. Zergatik joan beharko ginekai bertara? Oso kontzertu politxe izango dako guztiz, nik uste dute jendeai asko guztoko jako, eta Rachmaninoff aparte, Jonek Chopinen pieza bat joten dago bakarrik, gero orkestak bizeten pieza bat, apurtxo bat programa betetzeko, eta gauza ezaguna die, eta, nik uste dute momentu garrantzitsu bat izango da. Rachmaninoffen kontzertu hau, Arrasaten ja, oindala 41 urte inzan, Arrasat musikaleko orkestakin. Eta, berriro jotia edo, emozionantia eruditzen jat, eta nik uste dute jendia oso pozik urtengo dela kontzertutik. Zu etxomin igual oituta zauz, ez? Etxikoen edo herrikoen aurrian kontzertuak emuten, zure kasuan Jon, zentzorretan berezitza izango da? Oso berezitza. Debagoiena lehenengo aldixa joten, ez dut jo inoiz Oñatin, Arrasaten, Aretxabaletan, eta niretzat kriston oportunitatea da Madridetik etortia eta nire etxian jotia. Orduan, uste dut gau politxo bat izango dela, asko disfrutaieko. Gonbidapena beraz lusatuta, Txobin Maidagan, Jon Mestre, izten zaituztegu, entzuten dugu horria, atzian musikarixak zain dauzela, entxatzeko ordua da, sorte oso ona, maiatzan 17 bixo iribe. Mi esker. Eskerrik asko.